Eneko laneako prest? Bai, hasingo gea, Vale, lehenengo oso esku garrituko ondo. itxeu Vale, eta nitzen dako iturri ja. Importantia, Bai, lanen hasteako nik usten dut itxura hona eman behar dela, eta... Hori da, bai. Eta guk emango dugu. Oso ondo, zapila hemen, negortzeko. Oso ondo. Azuretzako, eta mantala. Mantala jantziko dugu. Bai, lanean prestazio. Hasingo gea. Bai. Bueno, gaur zein izango da lehenengo platera? Asmoa dut, Bai. arroz ezko bat ditekoa. Bai. Normalen risotto bezala Hori da. ezagutzen den. Bai, kaldozua. Hori da. Eskoa, kaldozua. Saldatxua. Saldatzua. Eta orduan egingo deuna da, osagaiek hemen dauzkeu. Bai, izango ditut osagaiak momentu batean? Bale. Tipula, baratxurila, arroza, Idiazabaleko gazta, ontxoak, gibela atearena, gurina, hemen saltza ontxuen saltza bat, salda, eta hemen modenako ospina. Tipulakin hasiko ze orduan txikitzen? Egingo deuna da, olio pixka jarriko dugu. Bai, mixua martxan. Kutsaraka pare bat, edo 3 jarriko dugu Bai. olioa. Hori da. Eta egingo deuna da. Baratzuri ale pare bate baditut, pixka jarri ingo dio. Bai. Honek zapore hona ematen dio. Bai, bere toki ematen dio, eta... Bai, nik usten dut. Ontxoak zekarri dituzu antxen zure etxe ingurutikan, ezta? Bai, bueno, guain garai hona tokatu zaigu, eta guaintxe airi ontxo batzu bateatzen. Bai, eta zeu juten zebila? Zarteka juten naiz, zarteka. Zuek sortia antxen inguruan nola bizidan, ontxuak eta mendian, Bai, gu behar dunean bertan jo, hartu eta karritxe eta... Mendi ondan bizigia, eta bertasun edeko, ezta? Hori da. Ondartza ingurun bizizetenak beste... Beste gauza batzu dazkau. Txibilak eta horako gauzak. Bai. Eta ontxoak zuk eukiko dituzu seguramente, ze antxen arbolazpi batian, da puntuak hartuta, ezta? Biltzaileak beti eukitzeitu bere txokok, ezta? Eta beti saiatzen gara, jendeak aldan gutxina ezagutzen toki, gero biltzea juten garen aneoteko, ez? Zuk suertia, bestiak etorri baino leheno, iritsi baino leheno, jo, zeu hilo goizian goizo, jaso eta listo. Saiazta, eta gero, urrungo juten danean, etxatuko du, ez da latea. Ez da latea, eta berriz bueltatu beharko dula, eta horrela. Leku zoragarrian bizi zabe, Bai, bizi eta lanan bertan. Bai, bueno, guri igual ez zaigu hain zoragarri iruditzen, bertan ohitu gea, bertan bizi gea, baina askotan kanpotik etortzen zaigun jendea. Orduan baloratzen du tokia, bai, lasaia eta... Bai. Indar pixka gehiago mongo diot honela. Bai, aseran bixi jarriko dugu. Bai, bixi jarriko dugu, tope jarri dut orduan, bixi ez tope. Gero jungo gea geisten. Oso ondo. Ederki, urdune... Zuk lagundu nahi zen ezke honi zerbaitetan, zuk abisa, Bale. Dominatuta balen bakazu, ni konbertsazio eman. Oso ondo. Hori da. Urrun, saiatuko geana da, urrun hau pixkat gorritzen, xoabe jarriko dugu. Eta... Ingo dugu, gatza pixka bateko dugu. Hortzen dakazu, nahi zen ezko larrilla o la fina? Gatza fina. Horrekin ingo duguna da, pixkat tipulak izarditu da dira. Izarditu, hori da, bai. Urrun lehenengo pausoa, hori ingo dugu. Gero, ontxoak, Oso ondo. Ontxo beltzu batzuk pixkat itxin dut, bazpan, Pixkat... Bai, zazpira, ondo. Erdiparen jarriko dugu, eta urrun ontxoa ingo dugu txikitu, eta... Eta berta bota. Horrea gehitzen. Gehitzen, oso ondo. Oso ondo. Ontxoa bakizu askota egin ditezela, eta kasu honetan, arrozakin. Hori da. Ontxoa egin genezakeen aparte egin eta gero behitu, baina iruditzen zait, aseratik ontxoak inazten baldin magea, zapore gehiago entziko egula, eta platero honek eskatzen duena da, zapore euki dezala. Zapore euki dezala, eta ontxoa ikusi dadila. Hori da, hori. Oso ondo. Kasu honetan ontxo beltsa da, zuen nola tono beltsak eta ditun, eta... Dana aprobetxatu dugu, bai zea? Bai. Oso ikan, kasu honetan. Bai, txurtena eta txapela bi gehituko izkegu. Hori da, bai. Biak testura desberdina du, baina kasu honetan, ondo. Ingo jatena da, olio pitin bat gehiago gota, pixkate garazago eko. Suari gol, bixiti pitin bat ingo dugu. Berrizen momentu honetan tope. Bai. Eta ikusten deunen ja... Ordan, bai, hasi nahiz ikasten, kostaz pixkat ikasten induzioekin, Oituta gazakin horrela, baina, bai.
Bakoitzak bere... Hasieratik honea, eta su bakoitza bat desberdina da. Hori da, bai. Guzti, sukalden oso garrantzitsua dela... Puntu hartzia zua eta horrela. Sua guk dominatzea. Hori da, bai, zua guk dominatzea. Gertatu sua guk dominatzea, eta orduan, gaizki hasi, gaizki jarra ditu, eta zaila da ondo bukatzen. Baina zula zainik, zua dominatzen da, eta ikasi dut. Eharki, honek demora... Zupileta jetxi zen, da ni hortako prez. Bueno, orduan, hau ja gutxi gara bera, ahi da goxatzen ahi da, tipula ja apenas nabarmentzen da, eta orduan, ikuste ja ingo diogula, arroza gehituko diogu. Oso ondo, bai. Arroza gehituko diogu, hemen daukeu. Egun gramo, zematen gehituko. Bai, gutxi gara bera. Gutxi gara bera, bai. Hori da, gutxi gara bera. Bai, razio bat eiteko... Bat gutxi gelditzen da beti, bat eta erdi ba ere. Bai, nik uste sobratzea hau edeula, faltan gelditzea baina. Hori da. Eta arroza kasu honetan, arroz normala bomba ekarri dut, bai, oso ondo. Nik uste dut, risototako eta niko resulta egon amaten du. Arroza zatu deunen, nahastu deunen egontxoak inda tipulakin, oin ingo deuna da, salda batako dugu. Salda gehituko dugu. Eta gero azkeneak utziko dugu ja bizkat ezkotzeko edo goxatzeko perretxiko egin deun saltxa hori eta... Hortako bizkat esne gaina erabili duzu? Esne gaina badu behar. Badu behar. Esne gaina nola dun ez dugu erabiliko osagai bezala. Saltan bertan daka. Salda batako dugu, zua pikin bat jetxe duzu. Eta... Gutxura bera arrozan doble kantidade botako dugu. Ez zaigu interesatzen arroza gelditzea dena gehiagin da. Jungo gea, pixkanaka. Hobe da gehitzen jutea, ez gehiagi bota eta gero arroza pasatuta uztea. Hori da, bai. Orduan utziko dugu 5 minutun egiten, eta gero jungo gea amaitzen eta falta zezkion paso ematen. Hau, prest duzu, ez da? Bai, nik uste itxura forma hartzen nahi da. Eta azken igurtzik emango izkio. Behar duen salda xurgatu du. Bai, kolorea ikusten duzu nola dauken. Bai, hori da, ontsuak eman dion kolore hori. Eta ingo deuna da, hemen daukat ontxo saltxa bat. Bai, esplikatu zuzun horren duzun horrez? Bai, bota dut, batzuri pixkat eta tipula pixkat. Hori goxatu, ontxo batzuk gehitu. Bai. Dena nahastu, arrozak egin deun antzeko prozesua haseran. Eta gero azken momentutan bota diote esne gain pixkat, beste salda pixkatekin, gatza puntuan jarri, irakiten eduki 5-10 minutu lasai. Eta gero ja... Birrindu, txinetik pasa, eta bizkat prozesu hori bere puntu hartzeko. Oso bat aurreatu dugu eta ja indekarri da. Eta kasu honetan erabilileki baitari igual ontsuak, iskinak, garbitzen hau zidian, zatiak, eta holakoak aprobetxatu. Ontsuak zati asko egitzen ditu, igual aurkezteko, hain politak ez dienak, eta zati horiek erabiliko ditu, zapore aldetik aberatxa dala ere ontsoa, eta hemendik pixkat gehituko dio, honek emango dio bere... Bereizteko orduan, zer gauzetako erabili ontxua, ez? Hori da, honek emango dio bere gozotasune eta zaporea batez ere. Zaporea. Honek zapore asko emango dio. Osaitzen nahi gagu. Hori dakagu bentaja. Kamaran ez ari iristen. Baina gu honetik nahi gagu zaitzen. Gero ingo deuna gurin pixka batako dio baita ere. Zatitxo bat batako jo. Hori bihunin da dakau, ez da? Kasi pomadan. Pomadan, manejatzeko eta asko zobeto, urtutzeko eta. Osagaiak banaka jongo geha gehitzen, eta gero azken momentu botako diote idiazabalgazta pixkat. Hori da, Oierritik etorri nahi zen ezkeo, idiazabalgaztakin etorri behar ez da. Hori da. Ezin ekarriko dugu beste gazta bat, gure produktua, produktu ona. Hori da, produktu oso ona. Eta badira asko, eta sari honak jasotzen dituzten gaztak baita, Azken aldiotan, lehen igual gehiago zan produktu bat, gure ingurun da jaten zana, baina azken aldin asko zabaldu da. Eta txapelketatan, mundu mailako txapelketatan, niko aurren gelitzen nahi die, eta nik usten dut, gure hartzaiek lan onak egiten nahi diela, ez da? Bueno, ja gurin ere desegin zaigu, eta gelitzen zaiguna da, gehituko dugu, gazta pixkat. Honek emango dio bere zaporea, eta bueno. Hau da, hori xetu xetu indet idezor gazta zati bat hartuta, eta hori nahastuko dugu, eta ja, azken... Esen risotoa, hemen txen dugu. Bai, honek
arrozakin egin behar deuna da, behin ikusten deunen puntxun daula, lehen bailen jun behar deu platera ateatzen. Bai. 2 minutu nahikoa ditu arrozak, pixkat puntua pasatzeko, eta ja, bai testurak eta ez ziebe berdin galitzen. Baina zuk aukeratu duzun arroza bombak eltziten dio pixkat. Eta orduan aukeran... Margen gehiago ematen dio, eta horrexeatik aukeratu dut, pixkat jokatzeko, jokatzeko, guke badaki uze gauza ze produktu hartu, 2 minutoie gure alde izateko. Hori da, eta orduan egin behar deuna da, lehen baina berotzen da, eskuan jarriko dut, eta ikusten da, bat horrela. Eta orduan nik uste dut. Eskuan baina bertan etzazu zartu, hau azkarra da, eta presto da. Sukaldari bakizu zaparrak normalen labea ikutu, zartea ikututa, ez gara ikiatzen. Gaz pixka batako jo. Makina marka eukitakoa gea baita ere, gaztetan da hola ikasten egin janien da. Gaz pixka batako jo, eta zartagin jarriko dugu. Bai, zuzenian. Kasontan oli joa jarri berrik ezaka, behar nahiko koipie badakalako. Gibelak behar dauke, nahiko koipe. Zati honraua jarri dezu ez da, Bai, bueno, gibelak merma pixka badauke, eta orduan, egingo deuna da. Ikusi da dilla. Ikusi da dilla, hori da. Gaur dana ikusi da dilla, bai ontxoak, bai ate gibela. Zua jetxingo diogu pixka, nahiko bero hartu du behak, eta hemendik aurreko prozesua, barrua beroa juteko. Hori da, barrua sartzeko. Azkarreki kanpotik egiten mazaigu bero barrua. Kostra ezak azu hontan. Da bizka kolori eman eta barruan sartu berotasuna. Hori da. Orduan, egingo deuna da. Bai. Kede xente sortu zaigu, Bai, hemen estraktoria naturala dakau. Gibelak hori dauke, Zu bero askatzen dut, eta orduan... Ateatzen du, baina, berala jungo da, gaur gure aldi hona da, eta... Bueno, gibela ere, hemen estraktore naturala dakau. Bai, zartu tatea. Bueno, orduan, azken pausoa, orduan, egingo deuna da, moldetxo bat. Bai, moldetxoekin, bai. Bai, asko laguntzen du forma emateko. Geo nahi da pixkat erori nazieran lagundu. Arroza berez ezko xamarra da, orduan igual etzaigu gelituko dena gor, baina... Ezkoa, gaur da nik ikasi eden hitz berria. Beti egunero, hastian pare bat hitz ikasi ditut, eta momentuan ezkoa izan da hasierako hitz berria. Eta kremoso, saldatzo, meloso, hori da, bai. Ba, euskeraz, ezkoa. Arroz ezkoa. Hau propina jarriko jau? Bai, bai, jarri duzu propina. Alein esaiatuko ega ontxok eta hartzen, Azieran nik borratzen dut. Ontxok soratzea baino. Platera, ezean. Arroza behera ona da, Dana gelitzen da ona, Hori gio gorde, eta ego afaitan baera arroz botatzen dio zorro, eta listo. Ez da, kompleto. Bota ez errez gorde, eta berriz erabili. Moldeak endingo deu. Hori da. Eta moldeak enduko deu. Gibela jarriko dio. Hori xe, osoikan, pare bazati hola inda eta hola ez? Osoi jarriko deu, osoi jarriko deu. Bai, osoi jarriko deu. Osondo, bola xe. Ikusi da ia ondo. Gainen gatzea, larri pixka botatzen diozu hola. Baitare, bai. Gaz larri pixka botako diogu, eta egingo deuna da, jarriko diogu belartxo bat baita. Belartxo bat. Osondo, belarra, bakizue, mendi inguruko mutila dela, Eneko, Azurmendi, Zaldibitarra, eta Antxen, dago, txindoketika, gain gainen txindoki. Bai, Aralarren magalen gauden, nola baite, Nafarro eta Gipuzkoa. Azken gorrilla, goierriko azken gorrilla, ez da, Zaldibitik behituta. Bai, izango nezake, Aralarren hemen modena azpimixia hauket, eta pixkate, nago dio toketxo bat. Dotorezi pixkate emateko, baina baita ere zapore azken fina nik utezko. Nik uste platera, beti jantzi jendola, ez da. Hori da, bai. Perrexila pixka bat. Hori da. Batera, dotoria eta polita. Ja, kasi jateko monda, hola. Hori da. Jan, oso ez dut jango, baina porratu bai, Gure xefaren azken ukitua. Tipula eta baratxuria oliotan gozatu. Ontxoak eta arroza gehitu. Salda eta ontxo saltza bota. Gurina eta idiezabalko gazta erantzi. Ahate gibela gorritu eta arrozaren gainean ipini. Gatz puntua eman. Eneko Azurmendi, bai, bera Zaldibitarra eta zure lehenengo platera porratzeko prest nago. Oso ondo. Banoa, Ea gustatzen zaizun. Ea, hori da, zatit. Hori, gibel zati bat hartuko dut, dana batien nola porratzeko. Goiti bera ezaten den bezala, osagai guztiak nahaztuta. Eta banoa, Benetan goxua, Arroza, eskoa, kremosua,
eta ateakin bat egin da, xamur-xamurra. Oso ondo. Oso goxua, hasiera oso ona.